Kaixo lagunok, gaurko honetan Wave Breaker izeneko mahai jolasa aurkeztu gura duzuet. Mahai jolas hau 8 urtetik aurrerako jokalari bakarrantzako da. Jolasien hasi aurretik betiko moduan eduki dana atara eta jolaserako prestatuko gara. Ze elementu dauku Wave Breaker jolas honetarako. Alde batetik badauku jolas taula bat, beste alde batetik baditugu hainbat koloretako txalupa eta itsasontzi, eta azkenik, aterako ditut, erronka txartelak ditugu. Zenbakituta batetik 40ra eta zailtasun maila desberdinekin, errezenetik zailenera. Nola jolasten da jolas honetara? Lehen esan dututen moduan jokalari bakarrantzako jolasa da, hau da, logika jolas bada. Eta txartel honetan agertzen den erronkak gainditzea da jolasaren gakoa. Horretarako betin beharko duguna da, ipini beharko ditugu jolas taulako olatuak irudi honetan agertzen dien moduan. Eta baita egoneten baldema txaluparen bat, tableruan ipini beharko dugu. Kasu honetan txalupa gorria egongo da. Txalupa gorria erronka guztietan egongo da. Ze jolas honen helburua izango da, erronka guztietan txalupa gorria portura eramatia. Beitu, lehenengoko erronki erakutzeko zuet, zelan egiten den eta jakin dinamika berdina dela guztietan. Orduan, inbarko duguna da, olatu berdia, baina gezi urdinakin, hemen ipini, gero dauku punto txuria, hortxe, eta hor, txalupa gorria. Gero dauku olatu morea geziakin, hementxe, onaino ekarri beharko dugu atzera, gezi gorria hementxe, laranja hortxe, honek biak atzera, oso errex mugitzen die elementuak, bai? Eta beti fijau bigare, hemengo ikurrak eta kartako ikurrak, berdinak diela. Espaldin badie berdinak, olatua, atara, eta elementuari buelta moten dutzago, bai? Ikusi hemen triangelua, eta hemen puntua gongo da. Barriro sartuko dut, eta ipiniko dut. Orduan, helburua izango da, txalupa gorri hau portura eramatia, altzau barik, klaro, bakarrik olatuak atzera eta aurrera mobiluta. Ia lortzen duen egia. Lehengoko erronka hau neko erreix egin dugu. Animoko gari bestu eta purtsua zailtxu egiten? Bastari, 8garrena edo 6garrena? Venga, guazen. Hauxe da Wave Breaker jolasa. Gomendagarria 8 urtetik aurrera, baina muga barik, adinez ez dauka mugarik, beraz, ez da, 60 urteko lagunen bat ikusten baldin baduzu. Jolaserako animoko litzakela, gonbidatzen dut jolas hori animatzera. Gaurko bideo hau gustuko eduki baldin baduzu, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mahai jolasen azalpen bideoen berri eduki gura baldin baduzu, harpidetu gure YouTubeko kanalera edo segiadi gure sare sozialei.